Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu tutoreok, ze lan hau tutoreok soilik egin dezakeulako, nola sortu ikastaro berri bat Moodleen. Ikastaro bat izan daitekeela modulo bat implementatzeko, bai, importantea, eta baita ere erronkak implementatzeko. Bai, ikastaro esan dako Moodleen, esan nahi duena da, edo alde batetik moduloa, edo baita ere erronkak. Bai. Posible da ikastaro berri bat sortzea, baina baita ere lehendiken adibidez bi linea baldin baditugu ikasturte berri baten, A eta B, lehendik zeuden ikastaron kopiak sortzeko. Hau baita ere tutorek egingo dugu lan hau, bale? Orduan, adibide gisa, hasierako prestakuntza joango naiz ikastaron ta, hartuko dut mikroinformatika sistemak, bai? Mikroinformatika sistemak hontan, adibidez baitugu ja tutoreak sortu ditu lehenengo maila A eta lehenengo maila B izeneko kategoria deitzeieu, ze bertan klikatu ezkioz ikastarok agertzeielako, hau ez da ikastaro bat, hau da kategoria bat, bere barrun ikastaro gehiago daudenak. Eta beste bigarren maila A kategoria eta bigarren maila B kategorian. Hau tutorek sortutako die. Orduan, hemen lehendik bat zeuden ikastarok, izenatan gehienatan gehitu tutore horrek gehitu A izkie, eta bigarren mailan beste linea bat indakon, sortutakon, induna izan da, ez ikastaro berri bat sortu, baizik eta lehendik zeudenan kopiak egin eta pasa kategoria ontara. Bale? Goazen ikustean nola sortzean ikastaro bat, edo nola kopiatzen. Bale, goazen soldadura eta galdarrak itzen. Bale, beste bat. Orduan, nahiko bano, adibidez hartuko kategoria bat, nahiko bano kategoria honetan ikastaro bat gehitu, beste gabe, hemen daukezue, aukera, ikastaro berri bat gehitzeko. Bi linea baldin badaude, lehen esan bezala, A eta B. Hemen jarriko nuke, badakizue ikastarok sortzeko badakiola beste bideogida bat sortuta. Da, YouTubeko kanalea sartza bali mazate, Moodleko zerrendan sartu izkio, 8garrena. Ikastaro berri bat nola sortu azaltzeguna. Horren txukun, hemen sortuko genuke gure ikastaroa. Ezaztu, gure ikastaro guztiri emate jola formato bat, grid izeneko formato bat. Beraz, zerrenda berdina jute bali mazate, Moodleko 20garren bideo hortan, azalduko zaizue ikastaro bati nola grid formatoa eman. Hau ikastaroak gehitzeko beste gabe. Orduan, segiko berriz soldau eta galdaragintza, kategoria orokorrea. Eta nahiko banu, ikastaron kopia batin edo lehenengo maila A eta B sortu, bigarren maila A eta B sortu, pasan izuen baita ere, beste bideo gida bat, 22garrena, eta bertan azaltzeizue, nola kategoriak nola sortu, lehenengo maila A, lehenengo maila B nola sortu, zean barrun, eta ikastarok bertara nola pasa. Adibidez nahiko bagenu, lehenengo mailako ikastaro baten kopia bat bigarren taldeako da, bigarren lineako B talderako, beste gabe, aurreko botoiak ja salduta daude, beste gabe ingo nuke kopiatu ikastaroa, imaginatu dela erronka, parrilla, A taldearen zat, sortuko nuke beste erronka bat, hemen izena jarriko nuke berdine, bakarrik B izkikin, eta gehituko nuke dagokion kategorian. Solda eta galdara gintza, lehenengo maila, izan behar lehenengo maila B. Kategoriak sortu dauki barritezuelako. Beraz, ikastaroen kopiak sortzea baita ere oso sorresa da, beste gabe, botoi hau sakatu behar dezuelako. Beste modu bat, kopia bat iteko, edo eduki bereko, eduki jakin batukin ikastaro bat sortzeko, da ikastaro bat inda daunen, bere segurtasun kopia egitea. Hortako badaukezue Moodleko 6garren bideogitan azaltzezue, nola segurtasun kopia bat, eta gero ikastaro berri bat sortu, eta gorde deten, segurtasun kopia ineten fitxero horrekin, sortutako ikastaro berri bati edukik gehitzea. Hortako daukezue baita ere beste bideogida bat,
zazpigarrena, nun azaltzei zuen berreskuraketa bat nola egin. Bai, orduan kontu handi izan tutoriok ikasturtea ondo hasteko, irakasle guztik folekoak barne, o inglesekoak barne, bakoitzek bere txokoa aukitzeko, txukunketa daudena burutu behar da.